ojo al Cristo. Ara, ibiltzen, ia tuteraino aliatu naiz. Bueno, de paso, kogolio batzuk eosteko aprobetxatuko dut. Venga, pues. Kogolieko detu dela. Ja, hau baina. Ara, pertsona bat. Aber, noa di Juan, guazen galdetzea. Kaixo! Apa! Kaixo, ni Mikel zu? Idoia. Idoia urte askotarako. Urte askotarako. Posta niz ezagutziaz, kirolegi batean gaude, ezta? Bai. Ta nora zoaz Idoia? Ni entrenatzera. Entrenatzera? Bai. Ta zer egiten duzu, futbola edo? Sokatira. Sokatira? Dio, sokatirako taldeko zera. Bai, orain nesken sokatira taldea daukagu. Aiba, neskan sokatira taldea daukazu, aiba, zeundo. Ta nola izena du taldeak? Bizindar. Bizindar. Eta noiz hasi zinaten sokatira taldearekin? Ba, oin dela 6-7 urte, naiz oso hona datekin, baina lako zer. Herriko jaietan, betidanik egon da herri kirola erakusketa edo herri kirolak bai kuadrien artean, eta horra ziren jai batzuetan tiratzen, da... Eta hemen hartzinean tradizio handia dago sokatirarena edo? Bai, oso handia. Nondi dator edo? Ba, bueno, aspalditik, 60 hamarkadatik edo. Gainera oso, bueno, gauza kuriosoa da, Artziniegako taldeak, bueno, txapelketa asko irabazi zituen, eta Espainiako, Estatuko eta Euskal Herriko, bai, noski, pisutsuena zen. Bai, pisutsuena, ojo, Cristo, eta nola da hori? 1000 kiloko taldea. 1000 kiloko taldea? Bai. Hostias, barkatu, Bai. Pisu asko da hori, ez da? Bai. Eta nola ibiltzen ziren hauek, hainbeste pisukin? Ba, bueno, asko jaten eta asko tiratzen. Bai, lehen pisu librea zen. Bale, lehen pisu librea zen. Espainiako hainbat txapelketare bat zituzten, Euskal Herrikoak bai, eta mundial batzuk bai. Mundial batzuk ere bai, beraz munduan ezagunak izan ziren. Bueno, garai hartan, bai, mundua txikiagoa zen. Bai. Oso onak ziren teknikaz edo, ze? Ez teknikaz ez, baina beti irabazten zuten pisutsuenak ziren. Karo, kriston enbergadura izango zuten, ez da? Bai, orain tiratzen dutenak, baina ia doblea zukaten. Joder, bai, kostatzen zin, imaginatzea. Bai, ikustekoa zen, Bai, dituzu ikusi ditut argazki batzuk hemen polikirolarian, entrenatzen gondokuan argazkia da, bai. Ikusiko dituzu guztora, eskatuko nizuke. Ba, kurioso, izangoa, Artziniegako gari bateko sokatira talde mitiko hori ezagutzea. Hemen daukagu. Bai, dokumento grafikoa. Ostia! Bai, Baina ikusten da, ez? Bai. Morrosko onak. Joder, ikusi, bai, oidona mugitzeko kontratuko tezko. Hemen talde oso ikusten da. Hau da, hemengo frontoian, Artziniegako frontoian. Eta hemen dago anekdota polit bat, ze batzutan, entrenatzeko eta herriko mutilei estaten zioten euren kontra tiratzeko. Haiek ziren 8 eta igual 14 mutil, ez? Da, ezin zuten euren kontra 14. Eta baten egin zutena zen, soka, komunen publikoak zeuden hemen frontoian, ez daude. Eta lotu zuten komunetara, eta hasi zen da azkenean paratu izan zituzten, ze apurtuko zituzten komunak, bai, apurtzean zeuden, listo. Hasi potentzia. Eta hauek dira rekorteak. Rekortea prentsakoak. Hemen infarto de miocardio civil laboral jartzen du. Bueno, infarto de miocardio bai, eukia zuten, ez? Olako... Bai, a ver, hemen, zaila bat, txapelketa, oida enkartazioan sokatira, preso libre. Preso libre, ikusten, bai. Preso, bai, pisu askeko zeak, Artziniegako taldea, hemen txemine bezian da, 72. Beitu, bai. Zen bat urte, ez da? Impresionantea. Idoia, eta garai bateko talde hori esan diazuna, zenbat kilo inguru pixatzezun? Ba, 120, 150, bai, bazegoen bat pisutsuena. Hori taldekide bakoitzak. Bai. Eta zenbat ziren totalean? 8. 8, bider, 120, 150, eta izenen bat bazuten adola edo? Bai, el equipo, los gordos. Nahiko bio, bai, ez da? Txapelketa asko irabazten zituzten, eta normalean dirua zegoen sari bezala, eta hauek, loiak ziren, asko jaten zuten, txapelketa guztien ostean, bazkaltzera da faltzera jaten ziren. Da, diru horrekin, ordaintzen zuten bazkaria da faria, inoiz ez hitzaien nahi batzen, ze pilo jaten zuten, orduan, azkenean beti gino jartzuten dirua. Bera saria beti motz geratzen zitzaien. Bai. Impresionantea talde hau. Da, hemengo, bueno, hau, ikusten duzuna hemen, normalean emetik ibiltzen da. Bai, nola izena du? Jose Antonio Ulibarri. Ai, ba, Dios. Talde mitikoko txapeldun bat esatuko du. Eskerrik asko, Idoia, kaixo, Jose Antonio. ¿Zer modu? Bien. Pues un honor conocer a uno de los del equipo mítico de Artziniega. No quedamos más que 3. ¿Queréis 3? Quedamos 3. Joder. ¿Y cómo recuerda aquellos tiempos? Lo pasábamos bien. ¿Lo pasáis bien? El premio era pequeño, pero luego merendábamos. La celebración merecía la pena, ¿no? Sí, merecía la pena, sí. José Antonio, ¿cómo se llamaba su grupo de...?
Era ¿De Socatira? Embutidos Arceniega, era Embutidos Arciniega. sí, una fábrica que había aquí de embutidos, Ahí va, Avelina. que patrocinaba. ¿Y algún mensaje para las chicas de hoy en día de Arciniega? Bueno, por animarles todo Eso lo es. que podamos. Ya sé que están en buena línea. Eso es. José Antonio, es que ricasco. Placer, bate ezagutzea. Bueno, eskerrik asko Idoia eta Jose Antonio emandako informazioagatik. Aiba, Dios, zer gertatzen da hemen? Eskerrik asko, Jose Antonio. Eskertzekoa da. Bueno. Eta orain monologoa hola egingo dut Moises 10 mandamentutan bezala. Bueno, egia esan ze afizio dagoen Artzinegan Sokatirarekin. Idoia komentatu dit, gaur egun eskak eta tamainan da biltzala, baina garai bateko taldea gizonena 1000 kiloko taldea zela. El equipo Los Gordos, haze talde astuna. Teknika asko ez omen zuten, baina bai pixua. Horrek gauza bat ekarri digo gora, nire laguna Zuaiz Gurrutxaga, nire sozioa futbolean ibiltzen zenean. Teknika askorik ez omen zuen, baina astuna, la hostia da astuna da, Bai merezi dutela bizindarreko neskak eta astuneko gizonak herriko muralean agertzea, Fernando. Hori bai, denak margotzen hazin bazara, bitako bat, edo murala hunditu, edo jubilazioa antizipatu. Eskerrik asko.